ea nahi dudan, jakina. Eta argiaren fakturan aurreztea. Eta gasarenean. Ona da planetarentzat. Eta orain diru laguntzak dituzte. Inbertitu efizientzian. Egin zure etxebizitza efizienteagoa eta jasangarriagoa. Eta aurrezten lagun diezazula. Birgaitze eraginkorra.laboralkutxa.eus. Eta ongi etorriak bertze behin unet magazinera gaur otsailaren 9. eguna dugu, hortzeguna, gero juebintxoan gozatzen alko duzue. Gu gure partetik gaurkoan bi elkarrizketa ekartzen ditugu, gai bereziekin, batez ere lehenbizikoa, Gotzon Perezekin egonen garelako, zertaz, eta etxeen sarreretako lur eremua aztertzen ugaltarriak izeneko liburu bat atera dute ikerketa horretan oinarrituz, eta zer da kontatzen dutena? Bueno, batez ere erronkari inguruetako etxe batzuen sarreran, zola horiek ez dituzte losekin egiten, baizik eta errekatik ateratako harriekin mosaiko modukoak eginez. Mosaikoak gainera batzuetan beren irudiekin, lauburuak, loreak, bueno, ikusiko duzue kontu bitxi honen atzean, badagoela nahiko ikasteko, nahiko ikertzeko, zeren kontatzen duguna da azkenean nola bizi ziren herri hauek, ez? Egiten zuten zola hori erabat beren inguruarekin harremandua zagoen errekako harriak. Bueno, bera kontatuko dugu Gotzon Perezek asko zobe zertan datzen egin duten ikerketa. Bigarren elkarrizketa berriz, gaurkotasun erabateko gaia duen osasungintzaz arituko gara, zehazkiago Nafarroko osasunbidearen egoeraz, mediku sindikatuak egin duen deialdiaz, esklusibotasunaren kontu horretaz, eta horretarako Lazaro Elizalde medikuarekin arituko gara da, osasun publikoaren defentsarako elkarteko kidea dena. Guzti hori baino lehen, has gaitezen betiko edukiekin. Azteko, efemerideak. 1923ko otsailaren 9, Andre Gortz, austriar-frantziar idazle eta filosofoa jaio zen. 1943an Josep E. Stiglitz, ekonomialari eta idazle estatubatuar ezaguna 2001ko ekonomiako Nobelsaria jaio zen. 1946ko otsailaren 9, Josef Stalinek Sesberako 5 urteko plan berria azaldu zuen, petrolio, altzairu eta burdina ekoizpenean mendebaldeko herriekin parekatu ahal izateko xedez. Eta 1969an, Boeing 747 hegazkinak bere lehen hegaldia egin zuen. Gaurko lerroburu nagusiak. Belateko tunel berriaren obren lizitazioa iragarri da, 85 milioi euroko inbertsarekin. Nafarroak 2022 itxi du bilketan 119ko igoerarekin. Nafarroko berdintasunaren aldeko emakumen eta edo feministen erakunden koordinakundeak berdina saria jaso du. Iruñako aur eskoletan aur kopuru handitzearen aurkako mobilizazioa izanen da astelenean. Iruñako Ematik zentroak 2022an teknologi berriei buruzko 72 ikastaro eta prestakuntza lantegi eskaini zituen guztira eta 262 neska eta emakumek parte hartu zuten haietan. Iruñako udalak 30.000 euroko laguntza emango die Turkiako eta Sirieko lurrikarek kaltetutako pertsonei. Gaur Iruñako 3. berso paper lehiaketako sariak banatuko dira Nafarroko Antzerki Eskolan. Berso aroaren hasierarekin bat eginez. Donezterreko inauterietako karrozen desfilean parte hartu nahi dutenentzako arauak zehaztu dituzte, parte hartzaileek izena eman behar dute otsailak 14 baino lehen. Saharaztan, Baztan Bidasoako elkartek Sahararren aberri eguna antolatu du aurten ere otsailaren 24an Elizondon. Kimatze lana mendiko sagarrondoan ikastaro eskainiko da otsailan Donezterren.
Leurtzako urtegiko aisialdirako natur eremua ustiatu kudeatu mantendu eta zainduko duen enpresa publikoa eratzeko lehen urratsa eman dute Beintza, Labaien eta Urrozko udalek. Zer dagoen agenda kulturalean. Hortzegunean, Bertsoaroaren 32. Edizioari hasiera emateko Bertso jaialdia atxaldeko 7:00 Nafarroako Antzerki Eskolan. Gai jartzailea Ainhoa Larretxea izanen da eta bertsolariak Ane Labaka, Beñat Gaztelumendi, Etxaun Lekue, Julio Soto, Miren Artetxe eta Saio Alkaiza. Sarrerak 5 € Nafarroako Antzerki Eskolaren webgunean salgai. Eta hortziralean, Ipuin kontalaria Ventura Ruizen eskutik Artikako liburutegi publikoan atxaldeko 6:00. Baita ere, maitasuna baino handiagoa den sentimendu bakarra dago, antzezlana eskainiko dute Laban, Itzali telefonoak antzerki zikloan. Nerea Lizarralde, Oholtzara igoko da atxaldeko 7:00, erantzun horixe ematera. Adriana Almedoren eskutik Txiki antzezlana Orkoiengo gizarte etxean atxaldeko 7:00. Eta dantzaren bilakaera Baxe Nafarroan, hitzaldia Antxon Luku eta Jojo Bidarten eskutik, arratsaldeko 7:30 Hortzadaz elkartearen egoitzan. Larun batean, Jolas Tzibar margok eta tailerra atxaldeko 4:30 Noaingo Lorenean edo gizarte zentroan. TVBox kondestablean aurrentzako tailerra, tukan mugikorra. Kartoiezko tukan bat eginen dute, mugitu ere egiten dena, 8:30 hasiko da. Malaspulgas antzerki konpainiaren eskutik, ilargiaren atzean, familiako kide guztientzako antzezlana. 6:30 Atarrabiako kulturretxean, Hiruherrik antolatua. Baita ere, Pinotxo, Eldariniozko historioa. Kanti Bagandi konpainia italiar holandarrak, Carlo Collo diren Ipuin Gordina eta komikoa berreskuratzen du, eta arriskuz beteriko gizarte batean agertzen den izaki ezberdin baten istorioa kontatzen. 6:30 Baluarten. Eta gutun magiko bat, magia saioa Sanduzelaiko Zibiboxean, arratsaldeko 6:30 Itzal magoaren eskutik. Eta igandean, Printzesa Ezkongaia aurrentzako filma eskainiko dute Sarrigurengo Oianburu aretoan, atxaldeko 8:30. Igandeak Mantapean film zikloaren barnean, Arantza Santestebanen film kutxuna ikusteko aukera izanen da. Le Marche des Femmes en Dai, 6:00 Laban. Aurkitu gabeko altxorra antzezlana Zirika Zirukusen eskutik, Burlatako kulturetxean, atxaldeko 6:00. Zikoinak aurrentzako filma eskainiko dute Artikako kulturetxean atxaldeko 6:00. Eta Odei Magoaren eskutik Sentsazioak magia saioa Mutiloako kulturetxean 6:00. Gaurko egunkarien azalak, Diario de Noticiasen kasuan, Lerroburu nagusian, Belateko tunela, bikoizteko lanek, 85 milioi euroko kostua izanen dute eta ia 4 urte iraungo dute. Gobernuak datozen urteetako bide obrarik garrantzitsuena lizitatuko du horrela. Azpiegiturak Larrialdiko Bortz galeria izanen ditu. Txibiteren hitzak, baztanekin eta bidasoarekin zor historikoa itxi da horrela. Argazkian bi pertsonek harrera egiten diete aurrei autobusera, musukori gabe. Izenburuan, musukori gabe autobusean, gidariek eta erabiltzailek nahita ezkotasunaren amaiera txalotu dute. Berri gehiagotan, Igor Peñalaber Ela Volkswageneko hautagaiaren hitzak lanaren saturazioak absentismoa areagotzen du. Baitere, medikuen sindikatuak gobernuaren ultimatumari uko egin dio, exekutiboa esklusibitatea duen eta klinika pribatu batean lan egiten duen medikua ikertzen ari da horretaz gain. Eta azkenik, 20,5 urteko zigorra ezarri diote bere bi alabei sexu erasoa egiteagatik iruindar bati. Diario de Navarran, foru gobernua funtzionarioen grebaren aurrean planto egin eta soldata igoerak errefuxatu ditu. Horrela erantzun du 29.000 langile publikoek langabeziara deitu duten sindikatuen aurrean. Argazkian, bilabesa baten barruan bi pertsona eta izenburuan, maskarak eutsi egiten dio garraioan.
ia mila egunen ostean derrigorrezkoa izateari utzi dio, baina atzo erabiltzaile askok erabili zuten. Turkian eta Sirian bizirik atera zirenen erlojuaren kontrako bilaketa bertze berri batean. 12.000 hildako baino gehiago eragin dituen hondamendiari emandako erantzunean gabeziak egon direla aitortu du Erdoganek. Gara egunkarian, Lakuak oraindik ez du argitu De Miguelen egungo funtzioa. EH Bilduk Alfredo De Miguelek ustelkeriagatik auzipetuta zegoela karguan izan zuen arduraren inguruan galdetu du. Argazken berriz bertze kontu bat eraitsitako eraikina eta emakume batzuk ageri dira. Izenburuan, kanpoko laguntza berandu iristen da kaltetuen gara. 7,8 eta 7,6 graduko lurrikara gertatu eta hiru egunera 400 erreplika baino gehiago izan ondoren laguntza berandu iristen da Sirian, Turkian eta Kurdistanen kaltetuen gana. Berri gehiagotan, Nafarroko medikuen grebak lehen arrakalak erakutsi ditu, eta Euskoak, Europako tokiko txampon erabilienak, 10 urte bete ditu eta erronka berrietarako prest. Berri egunkarian, argazkian, hondakinen artean bi egun eman ondotik, onik atera zuten aur bat, atzo Turkiako Atay hirian. Izenburuan, erreskaterako behar gorrian, lurrikarak Sirian eragin duen egoera jasaingaitza dela ohartarazi dute nazioarteko gobernuzkanpoko erakundek, eta Turkian Erdogan presidentearen kudeaketa kritikatu du oposizioak. Hiru egunen ondoren gutxienez 12.000 dira hildakoak. Berri gehiagotan, IEA-ren arabera, 2028erako berriztagarriekin sortuko da argindar gehiena. Nazioarteko Energia Agentzia kalkulatu du gora egingo duela eskariak Asiaren eraginez. Energia nuklearra gehiago erabiliko dela espero du. Eta baitere berri gehiagotan Madrilek adierazi du HT-aren lanek ez dutela kalterik eragin Lezetxigiko aztarnategian. Eta Euskal Herria Irratiak itzeko berri nagusian Izaskun Rekarte Kriminologia Institutoko kidea. Mila kasutik gora bildu ditugu, baina torturaren ikerketa ez dago itxita, dio. Kriminologiaren Euskal Institutuak 1979-tik gaur egunera arteko torturari buruzko txostena aurkeztu dio Nafarroako parlamentuari. Alboko berrian, 85 milioi euro belateko tunelean bikoizketarako. Azkenik, alor publikoko esklusibotasuna kobratu eta klinika pribatu batean lan egiten duen medikuaren kasua argitara atera du Labek. Gaurko eta biharko eguraldia. Gaur hodeiak eta urdinguneak tartekatuko dira. Hotza nagusituko da eta egunaren hasieran barnealdeko leku askotan izotza botako du. Kostaldetik hurbil ere bai puntualki eta lainoguneak izanen dira. Goizean giro eguzkitsua gailenduko da Araba hegoaldean eta Nafarroa erdialde eta hegoaldean izan ezik. Bertan zerua hodeitsu agertuko da eta arratsaldean egingo du argitzera. Eguerditik aitzinera tarte hodeitsuak ikusiko ditugu. Kantauri isurialdean batez ere eta probabilitatea txikia denarren ez dugu baztertzen toki batzuetan euri langarra egitea. Hortziralean giro eguzkitsua izanen da nagusi. Lehen orduetan lainoa sortuko da eta izotza botako du barnealdeko hainbat lekutan, kostaldean ere ez dugu baztertzen temperatura zeropetik jeistea. Zerua oskarbi agertuko da egun osoan eta haizeak hego ekialdetik eta ekialdetik joko du. Temperatura maksimoak apur bat igo daitezke, gauean hoztera eginen du berriro. Ugaltarriak, harrien elairia, oiko arzolak erronkari baxan, oixen da kaleratu duten liburua zenbait lagunek, zenbait ikerlarik, hemen erronkari barringuruetan egin duten ikerketa batean, eta egiarran, ni hemen isilduko naiz, ezin dudalako gehiagierran gai honetaz, ezakialako gauza hundirik, baina inzuzen ere ba, horretaz nahiko txok gehiago daki, izan ere, liburu honen egite horretan parte hartu du, Gotzon Perezek, bera etnografoa da, historialaria, erronkari barren egiten du lan, eta birakotzen gehien bat ba, zentratzen du bere egitekoa, erran bezala, egonda ikerketa honetan, eta bera kontatuko dugu, zer den jorratu dutena eta ikertu dutena, arratsaldeon, Gotzon? Arratsaldeon.
Lehenik eta bien, bueno, hasiko naiz hasiera hasieratik. Ugaltarria gotzon, zer da ugaltarria? Ugaltarri da, bueno, erronkarik euskeraz dugun hitza deitzeko errekarria, bai? Ba, errekek ba igatzen dituzten harri hoiek eta borobiltuta daudenak eta bueno, hori nola errokarieraz ibaia edo erreka esaten dugu ugaltea, ba hortik ugaltarria. Eta bigarren zatia titulu horren ere bai, harrien elairia, kontaiguzu. Bai, bueno, azkenean liburu honen bitartez kontatu nahi genua da, genuena da harri hoiek edo harri hoiekin egiten zena zer esaten digun gure iraganaz edo bueno, gure bizimoduaz edo dena delakoa, bai? Bueno, azkenean proiektu honen bitartez tratatu nahi izan duguna izan da bueno, katalogatzeko eta balioan jartzeko olako ugaltarriekin egindako harrizko zoruak, bai? Batez ere, bueno, oso tipikoak direla, oso ohikoak direla Pirineotako etxeetako sarreretan, eskaratzetan, bai? Baina bueno, oraingo bizimoduak dira eta, ba, praktikotasunaren alde egiten dugu eta zenbaitetan pues desagertzen ari dira, bai? Konprobatu izan dugu ikerketa honetan, ba, gehienez, osea, gauza bat, hau da gauza bat lehen etxe guztietan zegona edo etxe gehienetan eta pues gaur egun pues Erronkaribarreko herrietan ba ibiliko da 15 ehuneko 15 20 inguruko etxeetan, bai? Hau da, etxe bat zarberritzen denean ba ikusten da lur mota hau ez dela praktikoa eta zenbaitetan egin dena da pues estali porlanez, jarri baldosa, asko erresago garbitzen dena eta bueno, praktikoago delako gure gaur eguneko bizimodurako. Baina bueno, ere baina ematen du horrek otzan. Mina ematen du hori jakiteak. Bai, bai, bai. Ni neuk ezagutu izan ditut zenbait olako lurzoru eta ia existitzen ez direnak edo bueno, porlanaren azpian daudenak, baina esaten dut bueno. Baina hori, eta bai proiektu hau egitea, pues etxeren baten tokatu zaigu ez niri bereziki, baina beste herriren batean esan diotela, pues yo te pasar orain, ba argazkiak ateral izango dizu, baina igual urren urtean ez. Eta esaten dut, baina hola. Ez, hau da, guretzat da altxor moduko zerbait, baina, bueno, ez, ulertu behar da, ez, norberak, pues, dakala bere interesak, eta horrelakoa ba. Gotzon, zergatik da altxor bat, zergatik badute interesa, zer eta etxe bizitza batzuen sarrerako lurzoruak? Bai, a ber, zeba, lurzoru hauek erakusten digutena, da, lengo bizimoduan, edo, bai, lehengo bizimoduari lotutako etxearen elementu praktiko bat, bai, lehen etxeak ez ziren horrein bezala ez polita egiteko ez ziren praktikoak, ez? Bizitokia, animalien biltegia edo horta eta nekazarien kontuak biltegiratzeko edo dena delakoa. Hor ere, claro, kontuan hartu behar da, animaliak gordetzen bat ziren etxeko sotoan, ba, pasatzen zirelaz sarreratik, pertsonak bezala. Orduan, izan bartzen zerbait, Pirineotan, ba, demagun, eguraldia udazkenean neguan eta ba, oso euritsua, elurtsua da, eta kaletik sartzen zara bustita, ez? Ba, orduan, alde batetik, bilatzen zen, animaliekin, aberekin sartzen zarenean etxean, zerbait aguantatzen duena haiek pasatzea, ez? Demagun mandoak, zaldiak pasatzen badira, behiak, idiak, ba, lur hori zapaltzean, ez austea, zerbait eusten diona. Bestalde, bueno, zikinkeria edo disimulatzea edo nolabait, bueno, ez izatea oso erraz zikintzeko edo ez dena asko nabaritzen, bai? Baina bestalde, hori esaten duguna, neguan udazkenean euri asko edo elurra dagoenean, ba, etxera sartzean ur hori guztia lurrean geratuko zen, ez? Demagun orain sartzen bagara, pues baldosak ihartzen dira etxasun kristo. Ba, garai hartan eta lurra hauen bitartez, ba,
isuritako ura, ba, filtratzen zen harrien artean, eta hor desagertzen zen, eta ez zuen irristatzen, ez ezer. Bai? Eta ja, honetaz aparte, sartzen gara, bueno, ja praktikotasunatik aratago, ba, gero ere bat zeuden, hor sartzen zen, ba, egileen edo eraikitzaileen gustua edo almena egiteko ja diseño simpleak edo ja zerbait elaboratuago eta bueno, ikusgarriago, bai? Horre ere, pues, etxe aberatsek egiten zuten lur bereziago batzuk, ez dakitze marrazkiekin, gehien bat geometrikoak eta, baina batzutan ere, ba, familiaren izenaren ba, lehenengo izkiak edo ikurra edo ere erakusten zuten lurraren bitartez, bai? Eta simbolo euskaldunak ere bai egoten ziren lauburuak pentsatzen dute egingo zirela ere bai. Bai, bai, badaude lauburuak ere. Eta ere, nola esaten dute, euskal bihotzak, bai? Euskal bihotzak, bueno, da forma berezi bat da bihotz bat bezala, beste toki batzutan deitzen dena, osea, geografiako Euskal Herrian bertan, ematen diote batzutan beste izen bat, baina etnografoen artean, ba, Jesus bihotza, euskal bihotza deitzen zaiola, bai? Baina bai badaude. Baina gehien bat egiten zutena ziren simbolo geometrikoa, bai? Sei petalotako bueno, laburua ere izan zuten simbolo geometrikoa, ez? Baina bueno, guretzat beste esan nahi bat daka. Baina batez ere hori sei petalotako lorea edo zenbait lore lau petalotakoak ere edo zirkuloak laukiekin inskribatuta, gurutzeak, bueno, holakoak, bai? Gotzon, beraz lurrauek daude eginak, hemen aipatzen zenuten ugaltarriekin, hau da errekako harritxoiekin, mosaiko baten moduan txak-txak-txak denak jarrita, ez? Hau, ez da errepikatzen, ez da ikusten Euskal Herriko bertze eremu batzuetan? Bai, bai. Batez ere, bueno, eta ez bakarrik Euskal Herrian, Pirinioetako baiaretan, Elibarretan, oso kontu ohikoa da, eta da, esan duguna, azkenen praktikotasuna, ez, gure bizimodua, dago lotuta lurrari lotuta eta berei lotuta. Orduan, ba, gure etxetan horrelako zerbait behar zen, ez, zerbait, bueno, egonkorra, gogorra, baina aldi berean, pues, zetasuna eta zikinkeria, ba, xurgatzen duena, ez, nola bai. Eta hori garai batean, pues, Pirinioetako ibar guztietan bizimodu bera zen, ez, hartzainak batez ere. Baina, bueno, pues orain aldatzen ari dira bizimoduak eta aldatzen ari dira ere eraikitzeko moduak eta praktikotasunaren alde pues zenbaitetan hau desagertzen ari da. Baina guk ikusten genuena zen lur hauek, ezkaratzetan dauden lur hauek direla zerbait etnografiako ikerketetan ez dela bereziki tratatu. Bai, oso gutxitan eta bereziki Nafarroan ez zegoen horrelako monografiarik. Orduan, bueno, bururatu zitzaigun, gaudela, bueno, momentu honean. Duela 20 urte, momentu hobea izango zen, baina hemendik 20 urtera okerragoa, ez? Beti da unerik aproposena. Orduan, egiteko alde batetik, hori, katalogazio moduko lan bat, ikerlan bat, eta gero, ba, zenbait ondorio atera, zenbait, bueno, ezaugarri atera, behin geratzen diren lurrak aztertuta. Gotzon, atera duzuen liburu hau, Ugaltarriak harrien elairia, liburu akademiko bat da, teknikoa? Bueno, dago pentsatuta, edonor irakurri alizateko, ez? Maila orokorreko jendearen txako. Bai, egin ditugu ere, eta argitaratu dira, Res Mobilis aldizkarian, eta beste aldizkari teknikoren batean artikuluak, bai, Nolanen eta igual dakatenak profil teknikoagoa. Baina dakaguna, osea, orain aurkeztu dugun liburua, hau ba da bueno, mundu guztian dago esan dezakegu, bai. Ez da barrezkoa espertua izaten, bai. Zenbait ezaugarri hola era tekniko pizka teknikoan azaltzen direla, baina bueno, enfokatuta dago, ba, edo nor irakurri alizateko. Honek, ezakit, gotzon, ere izan dezaken begirada, ez dakit, jasangarritasunaren ikuspuntutik. Pentsatzen dut hortik ere zerbait irakurtzen aldela,
lehenik eta behin materialak bertakoak direlako. Hau da, ez da zementoa ekarrita munduaren bertze puntatik, baizik eta hor, erreka albotik ekarritako zerbait, ezta? Noski, noski. Hau pentsatu behar da, demagun, bueno, biranko zera adibiderik onena. Zer, biranko zera iritsi zen lehenengo errepidea izan zen, 1900 da hogeian, osea, duela 100 urte, justo. Eta ordura arte, ez, bakarrik iritsia zen, mando baten gainean, edo oinez. Eta orduan, noski, ez zegoen ez kamionik, eta gurdiak ba, oso urrutitik ezin ziren iritsi. Beraz, ba, dena lortu behar zen inguru, gertuko inguruan, bai? Eta eraikuntzarako gauza bera. Ba, lur hauetarako erabiltzen ziren ugaltarriak, gure errekan bertan, gure erreketan bertan bildutako ugaltarriak, baina ibai erreketan, ugaltetan ere, biltzen ziren areak, bai? Badaude are mota ezberdinak, segun eta buztin gehiago edo gutxiago dakaten, eta hoiek balio zuten ba, ugaltarrien oinarria, bai? Eta horrela, bueno, ugaltarriak konpaktatzen are hoien gainean, ja, egiten zuten, bueno, geratu, finkatu, bai? Gero bustitzen zen lur hori, batzutan gehitzen zen kareharri, kare pixket, bai, gure kareharritik eta kare hobietan egindakoa, osea, ere gertuko tokietan egindakoa, baldin ba genuen, are bat behar zuena hori kare pixkat, baina bestetan, ba, ibaietik edo errekatik ateratako area, edo bestetan, bueno, ba, zekiten, ere, segun ze buztin proportzioan nahi zuten, ba, nun aurkitu ez, esaten zuten, ba, segun ze bide zidorre, oza, ze bide bazterretan, ba, hortik pasatzen bazen urasko, ba, lurroiek hartzen zuten edo erakusten zuten guztin gehiago, ez? Ba, hori zen hobea, nastuta arearekin, ba, emateko konpaktazio gehiago. Bueno, baina dena esaten duguna, zen gertuko tokietakoa. Eta bai ikusi da, ezaugarrien artean, honek albidetzen zuela ezetasunaren oso kudeaketa ona. Hau da, komentatzen genuena, gu botatzen dugun, neguan botatzen dugun, ura zurgatzen duena, baina beste garai batzuetan, bueno, eta neguan ere ezetasun asko dagoenean, ez zuen uzten, osea, albidetzen zuen vaporizatzea edo ez evaporatzea. Eta hori da gauza bat, orain, bueno, orain, azken hamarkadetan ikusten ari dela, zenbaitetan lurretatik hartzen den ezetasun hori, eta zenbaitetan gatza dakarrenata, pasatzen dela hormetara. Da, ez dagolako transpirabilidade hori, eta azken hamarkadetan erabili izan delako porlana. Bai? Eta porlanak, ba, zentzu honetan, asko txarrago da, ba, ezetasunak kudeatzeko. Bai? Orduan, bueno, da, zerbait erakusten diguna, lenguek ez direla tontoagoak, ez, bazekiten ja, probatu da zuten mila gauza, eta bazekiten hori zela, gehien komeni zitzaiena, haien bizimodurako edo haien etxetarako, ez? Gure inguruan egiten ziren etxetara. Ustez, aski interesgarria da ikustea zer eta lur batean, zoru batean, nola dagoen hor jendarte oso baten ez dakit funtzionamendua, ez? Nola islatzen den horretan, incluso metabolismoa, hor sozioekologian erabiltzen den kontzeptu hori, hor bera ikusten da, ez? Kilometro zero material horiekin egindako zerbait ere, gozoan, galdetu nahi nizun, badakit egintzen dutela hor jardunaldi moduko batzuk, tailer moduko batzuk guzti hau azaltzeko, eta hor hain zuzen ere, etorri zirela, Zaragozako oker ez banago edo ez egite Erdioxako lagun batzuk, egiten dutena zer eta olako zoruen errehabilitazioa. Eta horren aritik, galdetu nahi nizun, izan dezake zentzua gaur egun ere olako zoru bat jartzeak? Bai, zenbait tokitan egiten ari da olako berreskurapen lan bat, baina gertatzen zaiguna da, gaur egungo igeltxeroek edo kisuzkilek, ba, ja ez dut ezagutzen gehienek teknika hauek, edo nondik atera are hauek, edo lurrak, dena delako. Bestalde, hori, inguru giroko legeak dira eta, karo, ere pega asko daude,
gure erreketatik harri horiek ateratzeko, bai. Gauza bat lehen, bueno, arazorik gabe egiten zena, pues orain eskatu beharko zen konfederaziora, ba, baimena eta dena delakoa eta bueno, askotan bueno, oztopo bat da. Betidanik egin den zerbaitetarako, baina bat. Baina bai, eta badago interesa olako teknikak berreskuratzea, bai? Kontatu izan dugu liburu honetarako horretara dedikatzen den nik esango nuke ez dakit estatu mailan, baina ba, gehien kontrolatzen duena dela Amara Carvajal, bale? Eta Amarak part, da aragoitarra, Huescakoa, eta berak parte hartu zuen egin ditu zenbait tailer eta zenbait hori ikastaro bezala, bai? Baina kolaboratu zuen Zaragozako lagun hoiekin, Uset herritakoak egiten ari direla holako, bueno, da beste motako lan bat, baina ere hau sartzen zela bertan, bai, lurra berreskuratzearena. Eta elkar lanean ibili ziren horretan eta erakutsi ziguten haien jardunaldi batzuen emaitza eta bai izugarria. Baina ez dira izan egon diren hori ikastaro edo jardunaldi bakarrak, bai, Amarak egin ditu zenbait tokitan, doila eta joan denudan ere egin zuen beste bat Sabinanikotik gertu eta bai, animatzen da, jende animatzen da, bai. Orain ideia izango zen, a ber, pues lortzea eta horretan gabiltza, ba hori igeltzeroek edo inplikatzea edo bueno, izatea piztea interesa beraiengan holako lurrak egin ahal izatean. Claro, gero esango dugu, bueno, pues izango da porlana botatzea, baina askoz garestiago. Bueno, baina izango ditu bestelako onura, ezta? Niri dutzen zaita aski kontu interesgarria, batez ere etorkizunera begira, zeren pentsatu dugu hau dena, gero eta ez dakit nola erran, abiatura handiagoan doala eta globalizatuago, baina segurazki ere etorkizuna ez da horrelako, baizik eta segurazki aldrebes, ez? Eta nire sentsazioa da gaur egun baduela gauza handizetan zentzua atzera begiratzea eta ikusten nola egiten zituzten gauzak eta nola hemen gotzonek aipatzen zigun moduan ba bertakoek ez zituzten egiten gauzakola ausaz eta bueno pues txagolako bertzerik baizik eta zentzuera bat bueno ba tekniko batean bait ere bai eta landu batean eta nolabait ere ongi pentsatua eta horren ba simbolo aski ederra ugaltarriak hau hemen aipatzen ziguten kontu hauek arzola horiek ez zoru horiek mosaiko moduan egindakoak ugaltarri hoiekin ez errekako harri hoiekin bueno interesgarria eta edozein kasutan horretan sakontzeko hemen aipatzen genuen liburu hori, ugaltarriak harrien eleiria, ohiko arzolak erronkari baxan, hor egin duten lan mardul interesgarri horri, eta bertan parte hartzen hemen gaurkoan izan dugun Gotzon Perez guzi hau kontatzen. Gotzon, mila esker handitz. Zuri, venga, errarte. Zagun, Parainainen eta Iruñan, ze berri ditugun udaletan. Belaguara, Parainainen iraupen eskia egiteko irteeraren iragarkia jarri dute. Martxoak lau, larun batean izanen da. Irteera, goizeko 7:30 Bara Gazten aterako da. Izen ematea, otsailaren 13tik 28ra baitere Bara Gazten izanen da. Eta Iruñean, hortzegun honetan banatuko dira Iruñeko 3. Bertso paper lehiaketako sariak. Bertso aroa Nafarroko Antzerki Eskolaren hasierarekin bat eginen du. Lehen bertso jaialdian Ane Labaka, Beñat Gaztelumendi, Etxaun Lekue, Julio Soto, Miren Artetxe eta Saio Alkaizak hartuko dute parte. Horrez gain, Joakin Zarrantz Puello, arkitekto iruindarrak izena emanen dio Buztintxuri Euntz Etxiki Santa Engrazia auzoko plaza berri bati. Bozeramaileen batzordeak gaur ezagutu arazi du Artikako mugaren ondoan dagoen eremu sortu berriaren izena izanen dela. Iruñeko udalak, horrez gain, 30.000 euroko laguntza emango die Turkiako eta Siriako lurrikarak kaltetutako pertsonei. Bozeramaileen batzordeak aho batez onartu du laguntza humanitario hau ematea azken egunetako lurrikaren ondoren.
pandemia ez geroztik ikusi genuen hain zuzen ere gure bizitzak bermatzen eta zaintzen dituzten. Hoien egoera ez dela beti nahi bezain ona, han azaleratu zen hain zuzen ere beren egoera nolakoa zen, handizetan prekarietatean dagoena, bait ere, bez? Medikuntza arloan, osasungintza arloan, ez bakarrik zarretxetan ikusten ari gara orain protestak handik eta hemendik, Nafarroan ere bai deitu dituzte, baino jakinen duzuenez, badire hor postura ezberdinak, iritzi eta ikuspuntu ezberdinak, esklusibotasunaren kontua nik ere ezagutzen ez nuena, eta hori ba mai gainean jarri den afera bat. Gaur, ba zorte handitzekin izanen dugu hortaz aritzeko aukera mediku goia den pertsona batekin, gainera Lazaro Elizalderekin, eta medikua izateaz gain osasun publikoaren defentsarako elkarteko kidea da, eta elkarte hau plataforma handiago batean dago, osasunaren plataforma, hain zuzen ere hor bertze talde bertze sindikatu batzuekin batera, ba osasun publikoaren alde lanean. Arratsaldeon, Lazaro. Kaixo. Arratsaldeon eta milesker gurean egoteagatik, kontatzeagatik gainera eta pixketo hobea azaltzeagatik, zer den osasunaren kontu hau, zer ari den gertatzen Nafarroan, eta hasiko naiz, Lazaro, eskatzen, ea azaltzen alduzun pixketo hobe, zer den esklusibotasunaren kontu hau? Bueno, orain esklusibotasuna da parte bat, orain aldarrikatzen ari diren gauzen artean parte bat, eta konzeptu horrek zer esan nahi du, zuk lan egiten duzu enpresa batentzako eta horren trukez ematen dizute ba, plus bat edo diru bat. Kasu honetan, medikuek jasotzen duten normalean 800.000 euro bakarrik osasun sistema publikoarentzat lan egiteagatik. Hori da esklusibotasuna. Pertsona bakoitzak, ba, Forden bezala edo Volkswagenen bezala, zuk egiten duzu bakarrik lana enpresa hortarako, eta horren trukez ematen dizute diru kopuru bat adostua. Hemen kontua da, Lazaro, claro, diru kopuru hori dela demagun mediku baten soldataren zati nagusia edo dexente bat, ez? Mordoxka bat hau da. Ez da bakarrik, nik uste dut hau da, ez? Mediku sindikatuen nola baitere kexia edo desadostasuna, ez da simplemente plus bat, baizik eta nola baitere medikuaren bizitza baldintzatzen duena. Bueno, kasu honetan, ba, enpresa guztietan bezala, osasungintzan, ba, lan egiten dugunok edo izan dugunok, ba, badugu soldata bat eta osagarri desberdin batzuz osatzen den soldata, eta hori da parte bat, eta normalean horren trukez guk, eta ados gaude, ba, bakarrik egiten dugu lan, gure enpresarentzat, eta egiten dugu segun eta ze postuan zaude, pues egiten duzu lan hori naiz eta lan estrak izan ez duzu gehiago kobratzen, edo segun eta ze postuan zaude, pues kobratzen duzu, edo ordu estrak egiten baldin baduzu, pues goi mailako karguek ez dute kobratzen gehiago, eta behe mailako medikuen artean, ba, posturik ez dutenek, kobratzen dute, pues agian, ordutegiz kanpo egiten baldin baduzte ebakuntzak edo konsultak, pixka bat gehiago ematen zaie, plus hori esklusibotasunaren bitartez, baina beti osasun sistema barnean egiten baldin baduzu lan hori. Orain, aldarrikatzen ari dena, sindikatu medikuak aldarrikatu duena da, plus hori kobratzen jarraitzea, baina esklusibotasuna bakarrik osasun sistema publikorako ez egitea lan. Eta horiek esaten dutena da, agian nik jardezaket, konsulta bat kanpoan edo ebakuntzak egin ditzaket ez dakit ze ospital pribatu batean, eta hori posible izatea, baina diru hori kobratu gabe. Hori da orain planteatzen ari dena. Esklusibotasuna gabe guk ideia bat egiteko zenbatean geldituko zen soldata bat? Pues 800 edo 1000 euro gutxiago hilabetean izango luke, baina bereiek aldarrikatzen dutena da diru hori mantentzea, esklusibotasuna kontratu hori izan gabe. Ordun, beraiek eskatzen dutena da diru hori kendu gabe posible izatea beste leku batean lan egitea. Mm-hmm.
Nik ulertzen dudanez, Lazaro, azken finean, hau da, mekanismo bat, ziurtatzeko, medikoa gelditzen direla publikoan lanean, ez da? Claro, hasieran eta betidanik horrela izan da, horrela bermatzen duzu, bakarri zure enpresarako dira, zuk formatzen dituzu zure medikuak, bueno, enpresak, diot, zu baldin bazara enpresa, hor formatzen dira pertsonak, ematen zaie hobekuntza planak, ematen zaie hornidura, eta aukera asko dira, ba bere hobekuntza profesionalentzako eta horren trukez, pues baita ere, zu probesten duzu bilakaera profesional hori, baina, claro, baita ere geratzen zara hor. Eta orain eskatzen ari dena da, onura horiek eskuratu eta gero beste toki batera eramango ditut nirekin batera. Orduan, bueno, ni ez nago ados, gure ere mutik ez gaude ados, batere ados, osotara kontra gaude. Alde batetik guk aldarrikatzen dugulako osasun sistema publikoa denon mesederako, populazio guztientzako mesederako xedea izan behar duela, eta horrela, baldin badira baldintza desberdinetan jendea atenditzeko aukera, zuk diru gehiago baldin baduzu eta mediku batek atendituko zaitu, bai publikoan, bai pribaturan, agian, kanpoan zaudenean, eremu pribatuan zaudenean, agian gero pasatuko zaitu, ba, itxaron zerrendan lehendabizikoa, edo ebakuntza egingo dizute lehenago, edo froga batzuk egingo dizkizute lehenago, eta hori zenbait kasuetan hemen, ba, esklusibotasun hori kendu zenean, denok ezagutzen dugu, baina batez ere beste erkidegoetan hori, esklusibotasun hori kenduta dagoen tokietan, hori zabaldu da dexente. Nola baitre guk ulertzeko, osea, egiten dute hor treta bat, ez? Trikimailu bat, pribatuan ari direna, gero publikoa erabiltzen dute pixket, haiek ere hor daudenez, ba, ez, hobetzeko beren zerbitzua. Badira, egunerotasunean, zu baldin bazaude, nire konsulta eremu publikoan, esaten dizute. Bakarrik 5 minutu ditut zu atenditzeko, baina nahi baldin baduzu hobeto atenditzea, joan zaitez nire konsultara eta han denbora gehiago emango dizut. Edo bestela, froga konsulta pribatu batean egiten baldin baduzu lan, ara joaten baldin bazara, ordainduz esaten dizute. Bueno, abantaila bat emango dizut, zeren eta froga batzuk edo analisi batzuk eskatu behar dizkizut, sistema publikoan eskatuko dizkizut, eta lehentasun emango diet, azterketa edo froga horiei. Ba, eta hori da, ba, gauzak behar diren modura baino kontrakoa jartzea. Segun eta zenbat dirua duzun, atentzio hobeago duzu. Eta sistema publiko batek bermatu behar duena da, denon pertsona guztiontzako, eskubide bera eta segun eta ze beharrak dituzun, horrela atenditu behar zaitu. Ba, pribatuan, eremu pribatuan, segun eta zenbat dirua horrela atenditzen zaitugu. Eta hor perbesio bat izan da, eta gu, pues, kasu honetan ikusten dugu mehatxu bat, beste mehatxuekin batera, datorrela osasun sistema publikoaren aurkakoa. Ba, badira beste mehatxu batzuk ere bai. Horretan sartu baino lehen, Lazaro, batek aipatzen zigun gainera, hemen, gure tertuliano batek, nahiko kontu zentzugabea zela, zeren medikuei momentu honetan zerbait gertatzen ari bazaie, da ikaragarrizko lankarga dutela, ez? Bai. Orduan, esklusibotasunak entzea, izango zen izatekotan, lan gehiago egiteko, ez? Baina hori pixkat aldrebeskeria da ikuspunturen batetik. Bai, nire ustez aldrebeskeri hori dago aldarrikatzen den plataforma horretan. Alde batetik eskatzen da ordu kopuru mugatu bat izatea sisteman eta gero posible izatea kanpoan lan egiteko. Eta hori esaten dute lanzama gehiegizkoa dutelako profesionalak. Pues horrela ez da konpontzen, bide hortatik ez da konpontzen, kontrakoa baizik. Mediku sindikatuak, Lazaro, erraten aldugu modu nola erran. Berekoi batean jokatzen ari duela, berekoi batean ez dut erran izan zutxarrean, baizik eta kasu honetan beren interesak ari dituztela lehen esten. Bai, baina nik esango nuke gehiago. Sindikatu medikuak askotan, beraien aldarrikapenak ez dituzte negoziazio publikoaren bitartez lortu egin, baizik eta bulegoetan edo negoziazio
bakarriko batekin, ez dira jarri, ba, mai orokorretan, ba, negoziazio horiek aurkestera. Eta baita ere, beraiek esaten dute, eta egia da, mediku asko bozkatzen dituzte hauteskunde sindikaletan, baina esan dezakegu ere, bueno, gure ikuspuntutik, ez dute defenditzen mediku guztien interesak. Kasu honetan, eta ba, nik esango nuke negoziazio askoretan, defenditu dutena izan dira gutxiengo garbi, mediku gutxiengo garbi aldarkapenak. Ba, jende gutxi dago medikuen artean ere, orain, ados, ba, sindikatu medikuak aldarrikatzen ari denarekin. Eta hori begibistan dago, hasi ziren ehuneko zazpitik, eta orain uste dut, ba, ehuneko hirura ari da jarraitzen beraien deia, grebarako deia. Garbi usteko, Lazaro, medikuen sindikatuaren aldarri hauek ez dute ekartzen osasungintza publikoa hobetzea. Kontrakoa, bai, bai, bai. Kontrakoa, baina gauza bat, badago zerbait horren atzetik, eta hori nire ustez, bai, aipatu behar da, baina aipatu behar da, mai gainean. Erretribuzio sistema, ordaintzeko sistema oso zahartua dago. Eta hori eraberritu behar da, eta hori ez da une bateko okurrentzia bat, baizik eta pentsatu behar da, ze ongi, ze konzeptuetan alden ordaindu. Adibidez, batzuk badute lan konplexuago, beste batzuk badute dedikazio handiago, beste batzuk turnoak dituzte, beste batzuk ikerketa egiten dute, dozentzia egiten dute, talde lanetan daude, hobekuntzako lanetan taldeetan daude, eta hori da dedikazio berezi bat. Pues nire ustez hori onartu behar da, eta hortan dauden profesionalek nire ustez errekonozimendua eman behar zaie, segun eta ze alegintzak egiten dituzu osasun sistemaren mesederako. Orduan, hori orain egia da oso rigidoa da, ez, oso zaharra, eta orain erretribuzio sistema batzutan ez du ordaintzen ordaintze esaten duena. Ba, osagarriak dira, baina ez dira oso garri. Orduan, horrek behar du epe ertaineko lana, eta hori bapatean ez dakigu zein den soldata duina. Zein da, segun eta zein ikuspegia, baina jarri behar dira, zeren eta profesional mota asko dira osasungintzan, profesional guztien soldata duinak elkarren artean eztabaidatu eta elkarren artean adostu administrazioarekin, eta finkatu behar da edo eratu behar da sistema, ba, nolabait esateko adostasun bat duena, ba, erretribuzioak eta norberak ematen duen implikazioa hobetzeko. Eta hori ez da egun batetik besteko lana. Lazaro, zuek ez dakit parte hartu duzuen otsailaren 15ean hasiko den greba horretan edo egingo den grebagun hoietako deialdi horretan? Ez, deialdi horretan sindikatuak dira, besterik ez. Gu normalean esaten duguna, sindikatuek beraien dinamika propio izan behar dute, eta guk pentsatzen duguna da ba, osasun sistema publikoa, eta osasun sistema publikoa jendearen mesederako izan behar den sistema, eta hor baita ere, ba, lan baldintzak alik eta hoberenak izan behar direla, baina lan konkretuak edo aldarrikapen konkretuak, pues hori sindikatuen esku dago, eta gu pues errespetatzen dugu. Orain sindikatu medikuak esaten duena bezala, pues errespetatzen dugu, baina bakarrik ikusten dugu eragina izan duen edo kaltegarri izan daiteken sistema publikorako, eta kasu honetan pues hoiek gero, ba, esaten dute, pues 400 € edo 500 € edo 1000 € hilabetean gehiago, bueno, pues hori bereiek aldarrika dezaten eta negozia dezaten, baina esklusibidadea hori bai justu osasun publikoaren saiespenerako neurri bat da, hori kentzea.
Badakit gai zabala eta konplexua dela, baino ez egin gai izango zinen pixket azaltzeko zer den gertatzen ari dena osasunbidearekin, osasunarekin orokorrean, zergatiko ditugolako itxaron zerrendak, zergatik aldi berean, ez, medikoak ari dira kexatzen, ez egin zinen pixket zuen irakurketa orokorra? Ba, esan duzu bezala, gai konplexua da, badira gauza asko. Lehendabiziko gauza da, ba aurreko krisialdian, murriztu egin ziren ba funtsak osasun sistema publikorako eta murriztu egin ziren ba sortu berri izan behar ziren profesionalen kopurua murriztu zen unibertsitateetan eta baita ere plantillan ziren 10 lanpostuetatik bakarrik altzen bat deialdi batean kontratatu finkoa beste guztiak ziren provisionalak. Eta orain denboralidadea edo ezegonkortasuna da oso zabalduta eta iaia profesionalen artean pues bada 40%. Orduan hor dago arazo bat, horrek zer erakartzen zaitu zu mediku bat erazoaz eta aldi bakoitzean atenditzen zaitu batek edo ereizein batek kontratuak etengabe ari direlako aldatzen. Orduan jarraitasunaren aldetik hori gogorra da. Gu baita ere aldarrikatu duguna da osasun gintza sistemak 200 milioi euro gutxiegi ditu Nafarroan, beste tokietan ere. Orduan batez ere horren erdia lehen mailako arretan eman behar direla. Profesional gehiago, egonkortasun gehiago, eskaintza handiago, psikologoa, fisioterapeuta, beste motatako talde lanak eta laguntza taldeak izan behar dira. Zergaitik, pues alde batetik, murriztu egin direlako aspaldidanik hor baldintzak. Gero pandemiak hori areagotu egin du. Orduan, pandemiak izan duen eragina baita ere, batzutan urrundu egin du profesionalak eta jendeak, eta oztopoak, teorian, kutsagarria zen gaixotasuna, urrundu egin ditu, eta jendeak batzutan ez du ikusten profesionalak lan egiten ari direla, batzutan ari direlako telefonoz lan egiten, edo banan-banan egiten dute, baina prebentzio neurriak hartuz, orduan, ez da lehen bezala, itxaron gelan, denok elkarrekin zihoazen, eta batzutan jendeak pensatzen du profesionalak ez daudela lan egiten. Hori ez da egia. Guk osasun sistema publikoan ditugun profesionalak oso onak dira, oso motivatuak eta oso langile onak, eta oroar oso onak dira, baina baituzte baldintzak askarrek beraien egoeratan. Eta horrez gain, baina ez da kasualidadea, badira, badago hor osasunarekin lotutakoa, negozio ikaragarria, zenbait enpresek, laborategiak eta funtsak, inbertsio funtsek eta ikusten dute hor, negozio gunea dutela eta lortzen baldin bat dute zerbait privatizatzen edo beraiek zerbitzuak ematen, hor badute interes oso garbia eta ari dira hortik hemendik edo handik arrakalak osasun gintza publikoan sortarazten beraientzako gauzak eramateko. Eta bueno, hori esan dezake, bueno, eta zergaitik libre izan daiteke, pues ez. Izan daiteke libre, baina beraiek ari dira hori egiten eta orain duela hilabete batzuk argitaratu zen Lancet aldizkaria oso famatua da gure munduan, artikulu bat non sistema, Bretaña Handiko sisteman hori egin zutela, privatizatu egin dituzte zenbait eremuak, eta baloratu dute 8-9 urte ondoren zer gertatu den, eta hilkortasun ebitagarria handitu egin da eremu pribatua hor zabaldu delako,
eta hori batez ere kalidadea gutxitu egin delako erabat. Eta, bueno, pues ondorioak alditugu ezagutu, zeren eta batzutan gure ekonomista ofizialek mantra batzuk esaten dute. Eske pribatua, publikoa baina hobeago da, eta hori, ba, hori errepikatzen dute leku guztietan. Pues demostratu egin da, osasun gintzan hori ez dela horrela. Osasuna negozio bilakatzen delik, ba, osasuna kalitatea behintzat kaltetu egiten dela, badirudi hemen aipatzen zuen dela zeten txosten horren arabera. Lazaro, kontu gehiago, nik entzuna dut handik emendik, baitere badela arazo bat jubilazioarekin. Hau da, mediku handiz jubilatu direla, eta ez dela sartu hor jende berria. Baina ez dakit hori den jubilazioaren arazoa, edo gehiago aipatzen zenuena, hau da, ez direla jarri baldintzak jende berria sartzeko. Bai. Badira, alde batetik murriztu egin zen ba, profesional berrien sorkuntza, ba, unibertsitateek profesional kopuru gutxiago formatzen zutelako. Eta beste alde batetik, bueno, pues hemen soldata edo lan baldintzak ba, zenbait kasuetan onak ez dira, eta beste herrietan, pues, Bretaña Handian, Alemanian, pues, bereiek hemen formatutako profesionalak erakartzen zituzten eta belaunaldi batzuk ara joan dira lan egitera soldata gehiago zutelako edo ingeles, bueno, pues orain ari dira hor hemen ikusi diren arazoak hor greban daude Bretaña Handiko ospitaletan hasieran zituzten lan baldintzan dirudienez orain gutxitzen ari direlako. Baina bueno, horrek ere kentzen digu gure eremutik. Baina baita ere, pues, bueno, esan daiteke beharrak jendea hemen gero eta zaharrago den aldetik pues, behar gehiago ditu, eta bueno, pues, agian baita ere beharrezko da beste modu bateko osasun sistema berritu egin behar da, prebentzioan inbertitu behar da, ba, autozainketetan inbertitu behar da, zaurgarrien diren pertsonengan pues, beste motatako laguntzak edo orientazioa eman behar zaio, eta hortarako, horregatik esaten nuen, ba, guri falta zaizkigu 100 milioi lehen arretan, pues, profesional gehiago behar ditugulako, eta beste profil desberdinak, pues, fisioterapeuta, psikologoak, edo erizain laguntzaileak, edo administratibo gehiago, eta batez ere erizain gehiago beharrezkoak dira. Erizainek, ba, zainketen ereduan aldute askoz laguntza handiago izan, zeren eta baita ere kontutan izan behar da, ez dakit, komunikabideen eta aldizkarien eta ondorioz, ba, medikalizatu egin da gure bizitza. Eta lehen, ba, normalak ziren sintomak edo ez egonkortasunak, pues orain bilatu dira gaixotasunak, eta hori zentzugabekeria da. Begiratu behar dugu, bizitzak baditu alde honak alde txarrak, eta horregatik ez dugu joan behar pastilla bat eta nahi dut orain eskatu, baizik eta bueno, pues, bizi behar gara gure egonezinak eta noizbehinka gertatzen dira, eta hori bizitza da horrela, ez da dena perfektua. Pues, hor ere badago baitere zerbait, eta hortarako eziketa bat, nola behi, eziketa, eta eziketa hori, osasun eziketa, zabaldu behar da, baina hortarako baitere behar dira, ba, hortan aritzen diren profesionalak, pues hor ikusten dugu ba, tarte batzuk. Beraz, Lazaro, bai egia dela, ere ez dela hain erreixa izaten ari topatzea behar adina mediku, hori bai gertatzen ari da. Ez da inerreza, kopuru mugatua dago, baitere pues, orain lehen arretan izan diren arazo batzuk, eta hor lan egin zezaketen, adibidez, familiemediku batzuk edo pediatra batzuk, hor normalean han aritzen zirenak, pues, erabaki dute ospitale ere mura joatea. Ba, lan baldintzak edo guardia gehiago, edo lan teknika gehiago, bueno, pues, egoera ba, jendeak aukeratzen du, agian arazo gutxien ikusten dituen eremuak beraiek lana egiteko. Claro, hau aipatzen duzuna Lazaro da bertze erpinetako bat, ez? Batez ere lehen arretan dagoela nolabait ere karentzia, hau da, bai. Eta hori da, egin batean, baitere, medikuek beraiek, erraten zenuenez, ez dutelako lehen esten alor horretan egitea lana. Hor, bai, eta ezta ere ez dute aukeratzen lehen mirra egin behar zutenean, pues lehen
lehendabiziko aukera zen famili medikua edo pediatria. Orain ez da lehendabizikoa, batzutan geratzen da azkenetariko bat. Haien beste motatako hor medikuak ditugulako, ez dakit. Hori ez dakit. Baina, bueno, ba, baloratu indarrean jarri behar da lehen arreta eta hortarako ahalegin bereziak egin behar direla, hori garbi dago, eta hori da sistemaren eskatzen dugun eraldaketa berri hori, ba, beste ikuspegi bat emateko, eta hortarako pues, indarrak eta epeluzeko ba, ekimenak egin behar dira. Akitzeko, Lazaro, galdetu nahi dizut, aipatu duzun bertze kontuetako batez, dela prebentzioa, ez? Bertzean eztabaidatzen genuen, guk lagun batzuen artean, erraten genuen, aizu, mediku gehiago behar dira ala gaixo gutxiago, ez? Zentzuren batean, zeren, karo, erraten duzu, alde batetik, jartzen baituzu dena iriak kotxez beteta, horrekin, ez, zikintzen duzu, kutsatzen duzu airea, horrek ekartzen dituzu gaixotasun pila bat, adiez, bere birikekin eta zer ikusia, ba, orduan, karo, pentsatzen dut, ospitaleak egongo direla gainezka. Erran dut baitere, segurazki ere, gure bizi estilo hauek, ez, gure jendarteak sortzen ditu etengabeko arazo psikosozialak eta osasunarekin zer ikusia dutenak, ez, gure elikadurak berak ekartzen duena, karo, bat emagara janari azkarra erostera eta horrekin elikatu gure buruak, pues claro, gero ere akituko dugu denek ospitalean. Orduen, claro, batzutan igual erreiz pentsatzen dugu kontua dela aurrekontu gehiago jartzea, baina agian kontua da ere aipatzen zenuena, agian prebentzioan dago afera, ez? Bai, edo osasun sustapenean dago afera, zeren eta badira bizi estilo batzuk lan egin daitezkenak eta batzuk ez dira personalak. Zu batzutan alduzu esan, bueno, erretzea edo alkohol gehiegi konsumitzea edo beste produktu batzuk konsumitzeak, ba, erabaki pertsonala da edo testu inguruak eramaten zaitu ara. Pues, testu inguru horretan lan egin behar da. Zu baldin badituzu, ez dakit ze nekeak edo lanean edo lan estres handia, bai, badago alde pertsonala eta zu ikasi behar duzu estresa kontrolatzen, baina lan baldintzak ere kontrolatu behar dira eta ba, prebentzioa ba, lan tokietan izan behar da. Edo baita ere, pues, zuk esaten duzuna, inguru giroa, pues, leku kutsatu batean lan egiten edo bizi baldin bazara, pues, kutsadura hori kendu egin behar da, eta hortarako beste departamentuko edo beste gizarteko toki batetik egin behar dira ekimenak, eta horrela, pues elikadurarekin, elikadura osasuntsuago, zu baldin baduzu denbora pixka bat, ba, zure bazkaria prestatzeko eta ekartzen baldin baduzu ondoko baratzatik eta hori, ba, ez da gauza bera, ba, hamburguesa ez dakizu nondik ekarritakoa eta egunero alik eta azkarren egiten baldin baduzu bazkaria. Pues horrelako gauzak osasun sustapenean hori da ba, lehen mailako arretarekin batera ba, falta zaion gure sistemari zutabe bat, beste zutabe da, osasun publikoa. Osasun sustapenerako, non osasun gintzatik, osasun sistematik, eskatzen zaie beste motatako, edo udaletxeei, edo beste departamentuei, edo zer ekar dezaketen beraiek, ba, osasunaren alde, eta hor badago zer egiterik ere, eta hortan falta zaio ba, bide hori, xede hori izatea, eta bai, hor badugu beste utxune bat. Osasuna beraz, baitere ospitaletatik at ulertzea, badago kontzeptu interesgarri bat, hor osasun bat eta bakarra izena, Nazio Batuen erakundearena, inguru giroaren, animalien eta gizakien osasuna, nola baitere, elkar lotua dagoela. Lazaro, akitzeko galdetuko dizut, badakit egin duzuela 9 uste dut proposamen edo epe motzeko hemen zerbait hobetzeko pixkat kontua, ez dugu denborarik 9 horiek jorratzeko, ez dakit, baten bat aipatu duzuen, proposatu zuen neurri horietakoren bat aipatzea. Bueno, pues, batez ere plantillaren egonkortasuna da, ba, bereiek osasun departamentuak esaten duenaren arabera, pues bai, neurtzea, ba, profesionalen lan zama, baita ere, profesionalen lanpostua finkatzea, baita ere, zenbait laguntza, psikologoak edo fisioterapeutak laguntzaile gisa, hor, lehen mailako arretan, egotea, ba, bueno, administratiboen lana, orain, pandemia eta pandemia ondoren, ba,
askoz gogorrago bihurtu da, pues beraiek errekonozimendu bat egitea eta administratibo osasun arloan lehendabiziko aurpegia ematen dutena, pues baita ere errekonozimendua egitea eta erretenitzea, zeren eta batzutan administratiboak egoten dira urte batzuk eta joaten dira, pues hoiek adibidez izan daitezke neurri horietariko lau. Lázaro Elizalde, medikua, orain ospitalean ez, baina bertze toki batzutatik denen osasuna nolabait ere zaintzen, zehazkiago osasun publikoaren defentsarako elkartetik, osasunaren plataforma horretan lanean diharduen elkarte hau, gaurkoa kontatzen bizket, Nafarroko osasun bidearen egoera hori nondik etortzen den, zein diren kausa orokorrak, eta azaltzen baita ere esklusibotasunaren ditxosozko kontu hori zer den. Lázaro Elizalde, mila esker onditz. Zuei, mila esker. Zera, hori ikusi duzuena gaur hortzegun honetan eskaintzeko genuena bihar ere ostiralean hemen izanen gaituzue. Ea nahi dudan, jakina. Eta argiaren fakturan aurreztea. Eta gasarenean. Ona da planetarentzat. Eta orain diru laguntzak dituzte. Inbertitu efizientzian. Egin zure etxebizitza efizienteagoa eta jasangarriagoa. Eta aurrezten lagun diezazula. Birgaitze eraginkorra.laboralkutxa.eus. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.